Mugimendu erromantikoa garatzen ari zen bitartean, erromantiko ugari ibili zen Euskal Herrian. Eura gabe ezin uler daiteke erromantizismoak gure herrian izan zuen edapena eta garapena. Haietako batzuk aurkeztuko dizkizuet. Augustin Xao, kazetari eta hizkuntzalari zuberotarrak 11 obra idatzi zituen frantsesez euskararen alde. Xaoren ideiek eragin agerikoa izan zuten Navarro Bilosladarengan eta bere Amaia o los Vascos en el siglo VIII liburuan. Antuan Dabadi, Irlandan jaio zen eta bertan bizi izan zen gaztetan. Euskal Herrira etorri eta berehala hasi zen euskarari laguntzeko lanetan. Idatzi zuen, euskararen alde frantsesez. Louis Lucien Bonaparte, Napoleon lehenaren iloba, Inglaterran jaio zen, aita han baitzuen preso. Euskal Herritik kanpo, euskarak izan duen ikertzaile eta sustatzaile garrantzitsuenetako bat izan zen. Berak egin zuen euskal dialektologiaren lehen ikerketa zientifikoa. Berak mugatu zituen lehenbizikoz euskalkiak. Jose Manterola Donostiarrak baditu poema zenbait idatziak, baina bere garrantzia euskal literaturan ez datorkio lan horretatik, Euskal Herriko idazleen elkartzaile bezala egin zuenagatik baizik. Euskal letrei laguntza handia eman zien, batez ere poemagintzari.